Enpresa publikoen gizarte erantzukizuneko estrategiek eta enpresa pribatuenek ikuspegi funtsean desberdina dute. Enpresa pribatuetan, kapitalekoak zein kooperatibetakoak izan. Gizarte erantzukizuna enpresek beren kabuz garatzen dituzten jardueren multzo bati dagokio. Jarduera horietan, erakunde publikoek zeharka eragin dezakete, pizgarrien, zehapenen edo bete beharreko arauen bidez, baina erantzukizun sozialaren definizioa eta aplikazioa, funtsean, enpresaren beraren esku geratzen dira, enpresa publikoetan. Aldiz, abiapuntua erabat bestelakoa da, haien xedeak eta helburu nagusiak sortu, gainbegiratu edo arautzen dituzten erakunde publikoek ezartzen dituzte. Horrek esan nahi du gizarte erantzukizuneko estrategiek jatorria izan dezaketela bai enpresa publikoan bertan, bai estrategia horiek definitu eta ikuskatzen dituen erakundean, horrela. Enpresa publikoek gizarte erantzukizuneko arrazoiengatik jarduera jakin batzuk gauzatu behar dituztela esatean. Ez gara enpresa pribatuei kanpotik eskatzen zaienaren pareko exigentzia baten aurrean. Aitzitik, erregulazio eta gainbegiratze politika publikoen esparruan kokatzen gara. Politika horiek dira, berez, enpresa publikoak jarduten diren gizarte erantzukizuneko marko estrategikoa zehazten dutenak, nola nahi ere. Gogoratu behar da enpresa publikoen oinarrizko helburuek beti dutela gizarte erantzukizuneko izaera. Izan ere, enpresa publiko bati ezartzen zaion helburua, diru sarrera publikoak handitzeko etekinak sortzea bada ere. Etekin horiek interes orokorreko funtzio bat betetzen dute berez, eta ondorioz, izaera soziala dute. Horrek esan nahi du erakunde ikuskatzaileek kontu handiz jokatu behar dutela enpresa publikoek bete beharreko gizarte erantzukizuneko betekizunak ezartzerakoan. Baldintza horiek enpresa horien funtsezko helburua betetzea zailtzen badute, gizarte erantzukizuneko bi helburu kontrajarri aurrez aurre jartzen dituen egoera baten aurrean egongo gara, jakina. Gainbegiratzeak hainbat modutan garatu ditzake politika horiek. Enpresa publikoen sorrera berak aurreikus dezake araudian edo estatutuetan gizarte erantzukizuneko helburu jakin batzuk txertatzea, enpresa horiek helburu horietara bideratzeko. Era berean, litekeena da jarduera horiek enpresa publikoetako kudeatzaileek beraiek sustatzea, beren konfigurazio instituzionalak ahalbidetzen duen esparruaren barruan. Azkenik, erakunde ikuskatzaileek gaitasuna izan behar dute norabide horretan nahitaez bete beharreko jarraibideak ezartzeko edo, beharrezkoa bada, lehendik dauden enpresa publikoen arau edo estatutu esparrua aldatzeko. Gizarte erantzukizuneko jarduera jakin batzuk egokitzat jotzen diren neurrian bultzatzeko.